Eta Bilbon gaude, 11 egun eta gero, Atarratzetik Bilbora. Eskerrik asko korrika, euskara ardatz bihurtzeagatik. Eskerrik asko komunitatea egiteagatik, euskararen inguruan, eta eskerrik asko korrika egin duzuen guztiagatik. Gu bidelagun izan gara, eta Asparrenan, Bia Galega eta Omniunekin batera hor antolatu gendun gure kilometroa. Kilometro horretan, badirala, hainbat nazio estaturik gabeko aldarrikatu gendun, eta euskara bagara, Euskal Herria ere bagarela. 7 lurraldez osatutako herri bat. Atarratzetik Bilbora. Eskerrik asko gurekin batera korri egin dutenei, eskerrik asko gure eskuko taldei baita ere bat egiteagatik gure kilometroetan, eta jarraitu dezagun. Jarraitu dezagun 12, 13 eta 14 egunetan euskeraz aritzen. Korrika hori ere badelako. Euskararekiko konpromisoa.